Bat, kezkatuta. 2, triste. 3, nekatuta. 4, haserre. 4, harro. 5, posik. 6, harrituta. 7, maitemindua. 7, lotsatuta. 8, alai. 9, beldurtua. 10, serio. 10, jeloskor. 11, zoriontsu. 12, haserre. 13, lasai. 13, aspertuta. 14, urduri. 15, larri. 16, erlasatuta. 17, animatuta. 18, unkituta. 19, kezkatuta. 20, logure. 21, nahastua. Bat, hortzetako pasta. 2, arraska. 3, dutxa. 4, orrazkia. 5, iturri. 6, esponja. 7, zorrika. 7, garbigailu. 8, izpilua. 9, eskuoian. 10, azaria. 10, argia. 11, komuneko papera. 12, bidet. 13, lorea. 13, bainuontzi. 14, hortzetako eskuoia. 15, lehorgailu. 16, zuaitza. 17, ezia. 18, igerileku. 19, belarra. 20, zuaizka. 21, mauka. Amaia, leihotik begiratzen zegoen, eta uria goiza osoa zeraman. Egoerak triste zamarra ipintzen zion. Ezin atera, ezin lagunekin geratu, ze aspergarria. Baina orduan, ontzi txiki bat, tximiniako zuan jarri txokolatezko bizati goxo-goxo ipini eta esnearekin pizkanaka dena urtzen zijoan. Amaiari, gozoki urtu horren usaina, asko erlazatzen zion. Gero, taza batean dena pizkanaka bota eta guztiz animatzen eta lasaitzen zen. Gero, museoan zeunden bitartean, bertan zegoen dinosaurio eskultura bat mugitzen hasi zela konturatu ziren. Zelako beldurra! Orduan, argazki makina atera eta argazki bat egin zioten. Ostean, dinoa bere atzetik joan zen. 176. Asteazkenean zinemara joango naiz. Zuek niri eskutitza bidali didazue. Amaiak zuri boligrafoa eman dizu. Haiek Peiori egia esan diote. Nik haiei lorea opari diet. Guk zuei ipurdikoa eman dizuegu. Gure herriko elizan, eskola bat dago, non irakasleek bere klaseak ematen dituzte. Ni eta nire neba, bertara joten gara oso pozik etxerako lan gutxi ematen dizkigutelako. Gainera, animali eta landare asko ditugu inguruan, eta denbora libre dugunean, beraien artean gaude. Atzo, ni Bilbora joan nintzen, eta irutzakur zeuzkan agure batekin hitz egin nuen. Nik, banekien aitonaren laguna zela, eta beratzakurrez hitz egin genuen. Baina, urrunera begiratzerakoan, amona bidetik zetorrela ikusi nuen, eta gureari agurra eman nion. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina honela, etzen berriro txoria izango, eta ni txoria nuen maite. Elurrak joan direnean, nire mendien artean. Eguzkia, teloian atzekaldean da. Ateratzeko beldurra da, beldur eszenikoa. Aspaldi antzestu ez duen obra honetan. Izpi txiki-txikiaren bat agertuz doa gaurkoan.
Postasun handi batek bezarkatzen nau. Mesedez, ozen ezan, negua joan egin dela. Nire arima, hotzak ez du sinesten eta. Baso ostotzu eta lasai batean, lagun talde berezi bat zegoen. Untziak, txoriak, hartzak eta gehiago. Egun batean, beren adizkidetasuna festa handi batekin ospatzea erabaki